Kaixo, denda badakizue oso erresa da erabiltzeko, baina bueno, bideo txiki bat ingo dugu esplikatzeko nola dijoan azten bazate edo. Gogoratu ekoizle desberdina dauzkatzuela, orduan etornekin. Ingo dugu erosketa bat simulatuko dugu oantxe bertan, orduan hartuko dugu pixuko gauzak, kalabazinak hemen pixua daude, euro kiloa, bale? Eta beste guztik kodigo de barra daukate. Orduan, hartuko dugu baita biziolako produktu bat, eta ja, ordaintzea etorriko, Hemen, kodigo de barra dauko maukazue oso erresa da. Aukeratutako produktuak zerrenda hontan azaltzen dira, eta pixura dauden produktuak hortako bai, jumar dezue botoi honta, pixatzeko, aukeratu ze produktu dan, jarri balantzan gainen, eta pixua estable danen, beak baita aukeratzen du. Ikusten dezue, hau dena, ebaita erabaki da kafeak hartzeko diruik ez erabiltzea, orduan, hemen ezin da diru sartu, eta eraberen kafea baita hemen aukeratu behar dezu, Maten diozue bat, bi edo hiru denek prezio berdina daukate, eta produkton bat kendu inemal madezu esaskitik konfunditu intzeate delako edo, hemen aukeratzen dezu. Ja dena aukeratutakon, jarraitu botoia eman, ordaindu, eta gogoratu denda hontan ez dela diruik erabiltzen, dena txartel bidez egiten diela ordainketak. Eta atako zaizkizue hainbat tike, ekoizle bezain beste, aina tike aterako dira. Hemen ikusten dezue, atera zaizkigu bi tike diferente, eta listo, ordainketa egin da.